Holan jarraketan bau, galde gazte, arrauntaldia sortu biko. Ongi etorri danoi, galde gaztera, gaurkoan Bergarako Arantzadi ikastetxeko ikasliak ditugu gurean. Eta platuan irekin egongo die, Maili Lamikiz, Eneka Mondragon, Naia Unamuno, eta kontrolgelan errealizazioa jarraitzen berriz, Marke Leguren eta Aiora Maure. Gurekin berriz, gonbidatu moduen zein eukiko guen? Maili, esango zein dan gaurko gonbidatua? Ez itxoin, nogula bidixo bat, pista batzuki jakitzeko zein dan. Gora bidixoa. Zuk zela esatazu, parodia edo luz elektriku palu posti. Arraun! Arraularixa izan arren ingenieria bebai da. Gaurko gonbidatua Nerea Agirrezabal. Aupa, Nerea, ze moduz? Kaixo, Atzaldeon. Bueno, ondo? Bai. Torri Arantzadikoak, zeube Arantzadiko ikasli izendakoa. Bai, hori da. Ondo? Bai. Lan ondo? Bai, ondo. Bueno, saioa hasi horretik, beti moduen, Aitor Agiriano egindako bideo edar badauku, apurtxo bat esauketako eta pixkate saioa berotzen joateko, emun paso bideoa eta guazen ikustera zein zaren. Hogeita bederatzi urteko ingeniari eta arraunlari Bergararra izango dugu bideo podcastean gonbidatu. Nerea Agirrezabal. Lagunen oso lagun ona da, eskuzabala, metodikoa eta dena milimetrora antolatzen duen horietakoa. Izan ere oso denbora libre gutxi izaten du. Alemanian primeran moldatuko litzatekelakoan nago. Agian ingenieritza ikasketek bideratu duten ere horren metodikoa izatera, bate jakin. Erreka enpresako langilea da gaur egun eta pasio duen arraunean ere jo eta zuti hartu. Lea Artibainazi, Ondarrun jarraitu eta Tolosako taldean ari da arraunean. Kontxako azken banderan parte hartutakoa ere bada Agirrezabal. Ikusten duzu, promesa handiko laguna dugu saioan gaur, baina denean ez da bat ona izaten eta Nereak badu bere kontrako puntua. Geografia kontuetan torpe xamarra dela jakin dugu. Gaurko saioko jolasa beste gai baten ingurukoa izatea espero, izerdi hotza bota beharko duzu bestela eta Nerea. Konpartimentua eta win stopper hitzak asko erabiltzen ditu. Gure arteko sekretua izango dau, baina egunen batean Nereari zerbait oparitu nahi badiozue, poltsu asko dituen motxila bat izan dadila, konpartimentu asko dituen horietako bat, horrelako bat. Eta kontuz, Bergararrek kantuan hitz egiten dutela ezagun dugu, baina bazenekiten Nereak Andaluziera primeran dominatzen duela, bai, ongi entzun duzue argibili platoan zaudeten Arantzadi ikastolako kazetari gazteak, bati baino gehiagori sartu dio eta ziria Andaluziera hitz egin da. Jabetuko zineten, bromazalea dela gure gonbidatua, ezta? Ez? Argi, inuzente egunean berarekin topo egiten baduzue, bere aita oraindik kotxe bila dabileta, bai, bere ala ulertuko duzue zergatik esan dudan hori, Nerea kontatu nahi badu behintzat. Eta zer esanik ez, jankiwi bat kuadrilaren inguruan. Debagoieneko kuadrila honenetariko bateko kide da eta Nerea. Ez naiz pasatu, ezagutzen ditut kiwiak gustoko dituzten mokoloak eta mundialak dira. Nik ere izan nahi dut kuadrila horretako kide, baina oraindik ez du lortu. Osinaldeko Manueltxo, zuretzat ere aholku bat, kontu zibili, Nerea Galbez azaltzen bada, zureak egin du eta... Tabernak itxita gero, nun egoten da ambiente handixena? Txosnetan. Txerriburgerrian! Zenbat hamburguesa eta zenbatan, Eta kantuan, entzun, zein ahots teknika ona duen txundituta geldituko zarete. Palabra izan zan gure lehen debuta eta poteo izarra negarreztan muturtuta esaxon baiketan edo tamon jazartuta eskerrik asko da noigu full eskertuta. Denbora kurrea balio du, pasa naiz eta ugarte buru jauna isildu nadin eskean daukat. Lagunok, Nereari Pentekoste jaietako korto lehiaketan sorte ona ekarri dion gure plato hau. Bete dadila beste behin umore honez. 3, 2, 1, ekin. Nerea Agirrezabal, ongi etorri galde gaztera. Gustoko bideoa? Joder! Bai, ona. Ez da gizela jaken duzuen hori dana? Bakitzu, laguna gertukoak hemen inguruen dabitz eta gauza asko esan ditu, eta analizetakoak gainera. Zenba gauza esan dagoen Aitorrek? A ber. Patetik, Andaluziarrez oso ondo ditzen dozula. Ez, gauzea saiatzen nahi, baina ez dakit ondo ditzen duten. Esan dau, kuadrilla jankiwi bat, karri dau, eurendako atretzua, jankiwi. Kuadrillan izena, ero. Bai, jankiwi bat. Da de komete un kiwi,
eta aspaldiko kontua da, eta hori, kuadriako bat igual humore txarre zeuanian, eta hola, komete un kiwi, eta horti dator, eta jazta. Bueno, arraunlaritza esan dugu, urtiak arraunian, eta ondion urte luzez ibiltzeko moduan, ezta? Bai, a ber, urtia bai, hori, 7 urte, egisa esan azkar pasau jat. Igual oiku haua da, gazte hautik hastia arraunian, ni naiz kostako herri batekua, bergarakua, eta lehen hau futbolian itxen eban. Eta egisa esan, inoiz ez neban pentsauka arraunian bukatuko nebanik. Eta bai, eta ontxe, hau da, 7. urti izango zen. Eta zela okurriu jatzun apuntatzia arraunera? Bai, gauzia beti futbolian eta kirolian beti guztau izan jat ibiltzia. Gero belauneko operazio bat egaitxi lagan behar zan eban, eta ama da ondarrukua. Orduan ondarrun kuadrille eukitxa, eta bertako batzu beharra unian, zan kirol gustatzen jatena, baina inoiz ez neban ikusten lotura hori, ez neban pentsatzen arraunian hainbeste jende ibiliko zana herri batetik ez dana kostako herri batetik eta bai. Eta horren zinitzen probatzen eta hor txeia sartuta. Eta astero entrenamentuak zenbat nintzen dituzu? Hasieran igual hastenga azaroan entrenatzen, eta hor 5 egun, 5 egun, eta ontxe 6. Eta gogorra izaten da? Bai. Alde batetik gogorra lehorreko entrenamentuak ergometrua da makinia, arraunitzen den, eta hor bakarrik inbiosunian eta hori gogorra izaten da. Eta gero itxasora juten asteburutan, eta horre asteburutan politxe izaten da itxasoan entrenatzea eta erresagoa da eta asko gustatzen jatena da, baina, klaro, bertara jumisa. Eta gu Pasaian entrenatzen daunez, araño. Bergarakoa izen da, Bergaran itxasoik ez, Tolosan, taldian, kuriosua hori bai, ezta? Badagu, zeuin taldien badago lako beste perfilek, esan duzu ama ondarrukua, baina, bueno, bitxarte hortatik bai, baina... Bai, a ber, egisa esan, Tolosan nik isa asko die gaztedatik hasi dienak arraunian, eta Tolosan hasten da bateletatik. Orduan itxen dugu batela Tolosako errekan, eta ikusi zebenian neska asko zebiztela baina traineru bat etaratzeko, traineru etara zeben. Eta hor nik uste Tolosarrez, isa dena Tolosa ingurukua, gero hor Tolosalde ingurukua amezketakoa dare, helduainekuak, eta gero zarautzeko badago, Santurtziti bebai, bueno. Zaten dago, ez? Arraunlaritza gaina oso kompetitiboak, ez? Arraun munduen kompetibidade handixa dauela, holaxe da? Nik, bai, gauzia da, hain sakrifizio mai altua eskatzen dutzunez, osea, bai, entramentu ordu asko, soia dana matera. Orduan, ez dakit, bai. Baina, bueno, danetik egon gara. Bueno, zure taldekuekin be egoteko aukeria auki dau. Zeube bai egon zara, azken aldizen eurekin asko, eta horregatik, bideotxo bat bieldu daue, gustoko duzu. Ven, ¿qué es eso? Mira, checa. Un marciano. ¿Un marciano? Un marciano sentado en el ala. ¿Un marciano sentado en el ala? Un marciano sentado en el ala de un vuelo de Taca. ¿Un marciano sentado en el ala de un vuelo de Taca? Un marciano sentado en el ala de un vuelo de Taca que quiere entrar. ¿Un marciano sentado en el ala de un vuelo de Taca que quiere entrar? ¿O es la sopa? ¿Qué chingallos? ¿O es la sopa de hongos que me hace ver al marciano que está sentado en el ala de un vuelo de Taca que quiere entrar? A huevo que es la sopa de hongos que me hace ver al... Hau ezin duzin izan. A Kontua da, eskatu dut zauela bideoa bialtzeko, eta esan duzko, berakin egon garen, zurekin egon diela, momentu oro, ezin izan da bela bideo bati, baina, hau sartzeko eskatu duzko. Ezin duzin. TikToka inja, ez da? A ber, hau berez geratu zan hor. Grabau eta ez bialtzeko. Hortxe, aiego da. Bueno, dana, esan gurotena, lehiakortasune maila handixe dau, gogorra da, entrenamentu gogorrak, baina, divertiruteko tartea hartzen duzu, ez da? Egitxa da, justo bainera atzo ginen berbetan horrena ekipokuak, justo asteburuan eukidu txapelketak eta askotan, zela han igual, entrenatzen eta jutenga, entrenatzen du, eta gero txagoia. Azkenian, nahiko ordu pasatzen du trainerua eta era presta, jasare desiatzen entrenamentua bukatzeko.
Eta gero lauko gunean denbora, bueno, nik uste dut hor danok umetu itxen gala. Osa, hartzen daula gure hori bat, bestaki bat, tontuan itxeko momentu hori, eta bai, egisa esan, dala, ez dakit, desahogatzeko, bai. Bueno, ikusi, arroio hona baitza badutzuela, ez da? Bai. Eta zizango zinuan dala, competition edo alde honena bezala edo, ze momentutan pasatu zu betuen competitionetan? Honena, ne gustatzen jat estropada aurreko momentua, oza, etxian tranquil, eta preparatibo danak eta hori itxen. Hasieran batzen ga kafia hartzeko, eta gero ja danok estropadara gotenga. Eta honena, ikusten bozu hor mailan zarela eta zure ribalekin oso gertu zarela, irabaztia. Konpetizioa hori. Baina bestela, arraunean gustora itxen bozu, bai gustora. Importantiena beti be, Kontxako banderia? Igual bai, ez dakit. Gero estropada bat irabaztian, dala berdin da zein, hori be bai, momentu hori inok ez dut zukentzen. Kontxako banderia aipatutzut eta igaz egon zitzien hor lortzekotan, ez da? Zela fanzan? Ez ginen espero inginuna. Ez, gauzia da bi igandetan, eta bi igandetako batura. Orduan, lehengo igandian sailkatze estropada egoten da, eta gero sailkatu ginen, eta gero lehengo igandia. Eta lehengo igandian irabazen ginen, eta gisa esan inok ez ginen espero. Ez guk eta ez inguruko inok. Eta gisa da, nik uste dut aste hortan bai ikusten ginula oso zaila zeukaula, beti be ligan ziar eta beste ekipuak ibili dielako hobeto, eta beste ekipuentzako zegoalako errezau irabaztia. Eta zaila ikusten ginuen, baina zela lehengo iganden gertau zen, aste hortan egon ginen, posible zala, ez? Beste olako batin eta hor gendela, esperotakoa baino gertu hau. Eta bigarren domekan ja hasi eta ja 10. paladia eman eta jan egin nuen bukatzea hori. Celebrazio bat egongo zantarteko, eta gero ezin emun. Keba, ez, baina ez ginoen asmatu. Ez dakit, bestiako biak izan ziren eta gu begisa esan desastre, gu gaizki, baina bueno, ya está. Bueno, aurrera, ingo. Garri duzuen, galderaik, preparauta ero, zer? Bota? Ondarrun 5 urte onza eta oin Tolosan bigarren urtia zabizitzen, ze moduz junda zure ibilbide hori? Ondarrun oso ondo. A ber, gauzia da, ni hasi nintzen, eta nik ez neukan ni idea, arraunana. Ordan hasi nintzen Leharti bain eta gero Ondarrun, eta orduan horre asko neukan ikasteko. Orduan eretzat horre ja arrauna itxia, eta ja kompetitzia traineru baten ja gotia, jasan, pasada basan, eta asko bizineban, eta egon be bai, Eta dana zen berrixa, eta ikasten, eta oin be ikasten zoia. Eta hori, ontxe zoia, geixau ikasten dozu, eta urtetik urtera ikasten. Eta ontxe, egisa Tolosan dagola beste nivel baten, salto bat geixauko nivel baten gare. Orduan exigentzia mailia bebai, nik uste dut nire buruakiko bebai igual ondixo godala eta geixau ezautzen dozulako beharrauna, eta kompetentzia maila behaltua da, eta danetan desberdin baina oso ondo. Osea, danetati daukat oso rekuerdo honak. Tolos aipatu eta hemen dator. Tolosa inguruko patroia. Badakitzu ez da? Jokura, beti moduen. Zer moduz, lehenengo gauza, ni Tolosako izan da ilusio asko itein nerea, zeuen otea, Tolosako talen ontzeala, ez dago dela. Eta zeuna ni izan nintzen Tolosako arrobi nontzana, bai, ze ni txikitan arraun iten nun. Ubarra baten izan zian 15 egun, etxen ezoteko, baina, bueno, nik arrobi nago Tolosakoan. Eta orduan, joku batekin nago. Hemen binaka ibiliko geha, zuritzen zaizue albondoko zuen pertsonakin. Eta, joku erresa izango, bale? Nik hemen pertsonei badakat. Ordu nik 3-4 hitz klabe emango ditut. Eta asmatzegunak, maiua hemen jarriko dut, ez zaizu importa, trampek ezoteko. Pertsonaia dakinak maiu hartu gau eta join behun, bale? Maien. Ados? Maixa bota barik, Orduan, puntuazioka jungoa, inorrek ez baki pertsonaia, Imanoli jungoa rebotea. Baina, galdera bat, pertsonaia ze euskalduna edo berdina? Pertsonaia da, pertsonaia bat. Vale. Banaka o taldeka? Taldeka, nik botako ditut 3 hitz klabe,
eta zuek asmatu beharko zuen pertsonaia. Bale. Adibide bat jarri Talde bat edo? bat. Bai, talde bat zatea. Bale. Inorrek jakin ez izan, inorrek ez baki, Imanolentza jungoa. Te Imanolek ez baki, baina. Malizio arrutza da, Bai, Igual nik eukikot, bai, bea. Hor. Bota bari maixo. Arbitro Imanol izango da. Ondo ikustezu hor? Oso ondo. Eta irabazuna kiwik etxe emango ditu, bale? Oie, izan barra dago. Jan kiwi bat. Venga, lehenengo egin jungo gea. Gizona, abeslaria, fisika eta galdegaztea. Itxoin. Aldiozen mama joa itazuk esan, Joder, Ainubeko kantantia. Ez? Ez? Ja, ez Ezin da berriro saiatu. nik uste ez daki inorrek, ordu... Niri rebotea ere? Imanolenzat errebotea. Mutiko. Jon Izaga. Mutiko, hoi da. Da, zer esan duzu? Musikaritza. Abeslaria, gizona, fisikaria eta galdegazte, ukinen zala. Eta bueno, ba, Imanol, irabazten. Poltsikora. Eta nekatu. Baina, jungora beste batekin, ni Tolosarra izan da, atletikekoa naiz. Orduan, hau sartin bar non, bale? Futbolaria, atletik, erdilaria eta gola. Guruzeta. Ez? Inorre gehiago, mikroa jan gabe. Bale, txanda pasa, esan nahi zu, Imanol? Ez dakit. Venga, ba, hau zan, Sanzet. Gola, kopakoa, eta ikusten zuen bezala, tabarreka sartzen denbora guztia kopakin, eta gaurre baita sartu, barkatu. Guruzetak gol gehiago sartzen ditu, Oiegia, baina zan ni pentsatzen eta erdilaria esan dut. Tani bai. Venga, beste batekin. Emakumea, mendizalea, 8.000 eta Tolosa. A ver. Emakumea, mendizalea, 8.000 eta Tolosa. Bueno, nerea Tolosan zuen datalen, zaikin izana. Ya está, denboa pasa. Hau da, Edurne pasaban. Bai. Tolosakoa, joder, 8.000. Hori ez da konkiseko... Edurne pasaban, konkisekoa? Juanitokin, no? Bai. Juanitokin pasan hau, bai. Osea, esango gan un konkis ja asmatuko zen, no? Salba bintzauen, Juanito, ez? Orduan markatu. Aztoi zinon batek, salba bintzauen eta... Venga, hau ere xago izango, bale? Ikusetela zailtasunak egin. Ez izan poza. Zamurra bak, Venga, aurkezlea, EITB bat, mi luze, emakumea. Joldi. Joldi ez! Iazki zerran. Hori. Ondo! Joldi? Vale. Bat, Joldi egon da, perfecto, Gustatu zait. Venga, guztia da bai, A ber, esperoet. Antzeslea, futbolista, tok eta Elgoibar. Ani bakitxe. Futbolaritza? Futbolaritza, izan da. Bai, ez, liburu badauka. Bale. Nahiek ari eskolazten. Bale. Bai, liburu badauka. Venga, zetekin azte bere izena. Tik-tak. Elgoibarrekua. Bai, liburu idatzi dau. Dale, bai! Ez da errezko matea jo, ja. Zurututa. Ez. Zera, Imano esan. Kurrutxaga. Bai. Hoi da. Zetakin ez da? Zuait Kurrutxaga. Jo, hau... Sini nintzen bere antzerkiatik uste eta, gua. Hau panik. Parra botak. Nik nintzen ikustea futbolei buruz izitezuna. Paniniko kromuetan. Dene gomenatze, bai. Bai, gisa. Gomenatze izuete esan. Venga, beste atik jongo gea. Momentuz, desastre, Imanol ez denak izkita. Bai. Eta hau ez da pasatzen, normalmente zu galtzezu, Imanol, baina, bueno. Gaur. Venga, umea, egurra, gezurra eta balea. Umea, egurra, gezurra eta balea. Pinotxo! Uste genuen pertsonaia eta izaten ginean zala, ez da existitzen, baina Pinotxo. Bat, ez da? Bai. Ni bi, Zer, desenpatak, zubi, bi. Desempatantzako beste bat dite dugu, edo zer? Bai, azkena, venga. Venga, azkena. Desempate, nik oinez. Venga, gauz. Manaia. Aurkezlea, elegantea, profesionala eta trampatia. Utsi gabe, lehenengo esateunak. Imanol!
Enik ez da galdena, Imanol. Venga, zu zea. Bai, zuak otxo erantzunak. Elegantea. Ez duzu asmatu. Azkeneko programa izan da, piropa otako joan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, placer bat izan da, hau azkeneko programa temporaldikoa, eta bueno, ikusiko gea. Placer bat Ba, nik irabazi dut. Venga, Julen, eskerrik asko txalabero bat, Julenei. Nerea, kirolarisek probaten aurretik eta, bueno, batzuk, danek ez, baina ekutzen da lan ritual batzuk, manitxa batzuk, errezago bestia, baukotzu, holakon bat? Bai, hori. Aurreko urtean izan zen bat amuleto txino baten, hori ekarri zoztala amuleto txino bat lankide batek eta horri musua eman, baina bestela beti manixam, hori, honi kolgantia jamate jaet musua, hori beti. Bestela, ez. Zuei, bakutzu holako manixaik eta holan? Nik, hau ez dakit algoten esan baina. Partida baino lehen hau kaka asko itxean. Ondo. Ba, ustuta fateko, ez da? Bai. Kiwixak ekarri dut, nik, gure gozu jangen? Hori danok. Ondo. Bale, eta ontsi, bergarako jaixe datozera, ze asmo daukaz edo, ze prestau duzu jaixetarako? Zela, akigu kortotan taola ibiltze zatela eta aberra aurten ze prestau duzuen. Ez, kortotan aurten ja, egonga 2 urte esaten, ez dobla parte hartu bidarta den, eta hartu du parte, eta boikota jaso dugu. Eta ez, aurten jaztu hartzen, eta baltsa jaitxieran hartuko parte. Eta irabazi. Ez dut apurtugu ondik, gauza ondik nik aurten ondio, osea, a ber, baina bai. Zoin kuadria be, esan gure etxua da, ez? Bergaran, bai, esan dauen moruen, kortoleiaketetan eta holan, karnavaletan bebai egoten da jendia, zoin txain, zena disfrazuta fango dien, kriston artista piloaz, zoin kuadrian, ez da? Bai. Aurten karnavaletan ni faio indot, baina bestetan bai, eta bai, egisa da, nik uste danok olako gauzetan ondo pasatzen dugula, eta ingurukoana igual berden jau pixkat, eta olakotan bai, gu disfrutatzen dugu eta kitxo. Bai. Ba, ondo pasatzeko helburuz bebai, eurek beste bideotxo bat bialdu da, euretako? Eixo nere! Hola! Hemen gara Kiwixak zure trapuzarra kontatzeko. Bueno, zeuko anekdota batekin, asko dauzko, baina, bueno, danak ezin die kontau. Hori da. Ez da izea? Bai, gogoratzen za karnabal batzutan, Koko Chanelez disfrazauta zen denian, pentsau zinula ideia hona izan zalak konkizeko kukainia zukitxia farola baten, eta gero jarraitzu zuk historixia kontatzen ze badauka interesantia da. Gene txitxa. Haupa nere asko baitxe zaitxugu. A ber. Ze historixa, David, esaten? Hori, esebe. Karnabal batzutan, hori, hemen golpe bat hartu eta 2 punto. Zerena disfrazauta zinean? Koko Chanel. Junginen. Esango junginen emakumeak indarra aukizeben emakumeak historixan ziar. Eta orduan eta nik hemen hartu nuen 2 puntutako golpia. Ondo. Esaten dabe urtean behin izatela parrandan, hori egisa? A ber, aldanean urtetzen ga. Temporada bukatzean nik uste geixen urtetzen ganak arrola isagala, baina eta gero hilabetian behin hola, gero temporadan eta ez, udan eta ez. Keba. Osea, ja hemendik udara udan eta gero. Dena aipatu dugu, zeure ama ondarrutarra dela, eta barrutik galderatxo bat dauku, eta ondarrutarrez hitz batzuk bota duztia. Aber, esan aia, esan zeiken. Horietako bat da, tangiejo. Tangiejo? Zizango da, adarra jo ero? Osta, ipa. Larrua jo. Toma ya. Tenta. Tenta? Tenta. Eta bere kontestua erola? Adarra jo. Tenta adarra jo. Eta hirugarrena, truku. Aber zean truku. Truku? Ez, nire ez dakit. Ez dakitzu? Truku? Mutil gazte.
Tomea, ez da, berama ez da ondarrutarra. Ondo ekarrixa. Ondarrutarrez hasi garela, venga, ba. Bota hitz batzuko lan. Zer nahi zu esati? Zer ze graziosua. Ba, graziosua. Ez que... Faroliana badakitzu, ez da? Ez, baina hori gezurra da. Hori gezurra da, ez da? Ba, ke ba, palo posti, holako zer esaten da, ez? Ez. A ber, ez que... Gauzire, ondarrutarra astemana berbetan, en plan, ondarrutarrek esatestela ez dakitxela, ez dakatela, eta entonazinoi, gatxara entonazinoi, orduan ba fataletxon honek ondarrutar. Ondo, txalo bat! Bai, esaten daue, zaila dala, bi ondarrutar elkarren artien azten bai berbetan, ulertzia igual kostetan da, baina, bueno, ulertutzago perfectamente. Bai, idatziz igual, nik usteot, hori gauzea, nik inoiz ez dut itxene ondarrutarrez. Egisa da, han beti igual, beti daola ez, ondarruko kuadriakien, sirikatzen aberse ez duten itxene eurekin, eta lotzatu. Baina idatziz igual, nik uste dut ineikela idatzi neike ondarrutar, baina berba itxeko eta hola ez bozu praktikatzen, ni behintzat, makala. Bien. Lehen esan dabe, zehose zura itxana, inusente egunean ondikan kotxea dela bilatzeze, ez neban, ez datia horrek. Ba, ja egisa esan aspaldi, oindala pila bat. Ba, beti inusentadak itxen, bai berak, ni, familixan, eta hola pila bat, eta tioi bat sartu jaun. Eta ni konpintxo nintzen kuadriako batekin, eta jauna itxai garajetik eta kotxia eta eskutau. Hori eskutau, garaje kanpoan aparkau. Ordan horrengo gonean jonzanean ezokan kotxoi garajean. Eta baderra sustua. Bai. Horrez gain, arraunian bebai, hitz tekniko batzuk badaz, eta ez dakite, ondarrutarrez moduko zaila dien, ero ez, baina batzuk ez diez amurrak. Adibidez, ziaboga, bakitzu zedan ziaboga? Hori ez da hola bueltia muten daben lekua edo. Bai, zuk estropadan da jun datorri, hori, igual batzutan, bi luze, hiru, o dana dalakua. Eta ziabogia da, bueltia. Zia, boga. Osa, zia da aurrera, boga. Orduan, zia boga, da bueltia matia. Eta badaz gehiago, bestolako hitz teknikoak erolan? Adibidez, babor, estribor. Baborra da banda bat, estriborra beste bandia. Proela, trenkatzen da bena. Proa, popa. Estrabua da... arrauna lotzen dana toletera, toleta, tostak, tosta die jartzen santokixak, danak. Badaz batzuk, jode. Danak. Eta gero kuriosu izaten da, urrinera ez da entzuten, askotan jentia katalejoekin faten da, zeu ikusten. Telebistatik ikusten darien, akaso igual modiko onena da, jarraitzeko, entzuten die zaratak, berbaik gutxi. Ola izaten da realidadea ondo, klaru entzutetezu zeuik, patroiai? Gu bai, aizia oten bada batzutan kostau itxen da traineruan zehunusaren jarritxa entzutia patroiai, baina bai, gure artean saiatzen markatzen, eta hor bai die bakarri zaratak, eta gero patroiai entzute jau, bai, eta markatzen dozku zen pala eta goia zen, denbora pinganillotik jakitzen dago, entrenadoriak indaun, orduan erreferentziak ematen dozku, bai, animatzen, danei etaratzeko, esprimitzeko, ne ustez da importantien. Etaratzen dotzuna bera da, bai. Bagutzu historia, bitxikeria, bolka bintzarien, olako historia bat, bagutzu kontatako ez kontetako moduko historia bat? Bai, jauzi nintzen behin. Baina hori asko pasako jatia. Bai, pasatzen da. Baina gauzia hori, jaustekotan da proela. Proela da trenkatzen da bena, hemen dauka espaldina eta laguntzen da bena buelti ematen. Eta oinez, urtiak enezela postu hortan juten. Baina horre honitzen juten, eta proelian zan entrenamento baten. Ordan entrenamento baten patroia zatutu preparau, zoia trenkatzen eta mosketoia apurtu zen, orduan trenkauta zen golpia eman traineruan kontrata jauzio, eta uretara. Bueno, a ber zelan doien, aurrera begira demoraldixa, ikusiko txugu, hemendik aurrera, telebistan, eta han bakitzu bai, probia daukon egunetan, urrinetik badabe, animetan hor, nereai, Zeboi Arantzadiko ikaslioi eskerrik asko, baitxa kontrolien zauzenoi bai,
Galdegazteko 10. denboraldi hontako azkenengo saioa heldu da, beraz, eskerrik asko kontrolien lanien zabitzien danoi, Luken, Ander Monedero, Markel Arraiago, Aitorra Girianoi bebai, gainontzian bebai, bertatik pasadien ikastetxe eta ikasle guztixei, eta baitxabe, debagoieneko mankomunidadei. Eskerrik asko!